norbete badaki ba? Bere izena Maider da. Maider, bai. Eta Arrasatetik nator. Gipuzkoako herritxo bat da. Bueno, herri handi bat. Nire maletan etzan gehiago sartzen, bestela gehiago ekarriko nituen zegoela guzteko, Hemen daukat, ez da zire bat. Zoi kontatzeko, zagoetara duzu Elmer. Elmer, zagoetara duzu Arturo, txintatxo txikia da, eta txintatxoa arrautzaren barruan jaiotzen dira, Zetik badoaz animaliak, Ongiak atxiak, animaliak, Zetik badoaz animaliak, Ongiak Kokorikoko berari deika. Kiriko! Kiriko! Zera zoazen guapo! Nor da bimili deika? Ez da. Zelako handia den. Arturo txikia. Bai, txulito. Egunero. Bere gorputzeko luma guztiak afaitzen zituen. Batean, piztiren amatxok ala esan zion. Pizti, laizter negua etorriko da eta gauza batzuk ikasi beharko dituzu. Eta izurriak zeukan azkeneko luma kiskali zion. Igorri atera zara. Eta zuekin partekatzera etorri naiz. Ongi presten zut bere gorputzean igurzteko. Eta hartu zituen batzuk tromparekin eta hola bere gorputzean igurtzi. Beste batzuk lurrean erorita zeudenak.